Goizeko amarrak izateko, 24 minutu falta direnean Euskal Herri Irratiaren sintonian hauteskunde orokorren emaitzei helduko diogu. Jarraian egun beroa izan zen meteorologikoan igandea eta beroa ere emaitzetan. Aldaketa unitz eman baitzen ohiko foru eskenatokian. Aspaldiko partez, duela 30 urtetik onat gertatzen ez dela Alderdi Sozialistak irabazi zituen hauteskundeak hemen Nafarroan, berak lortu zituen bi diputatu, atzetik Euskal Herria Bildu, Belpozuetaren eserlekua berretsiz, eta atzetik Euskal Herria Bilduren atzetik haien banaketaren gatibu PP eta UPN diputatu bana lortuz. Belpozueta, egunon. Egunon. Asteko eta behin zorionak emaitzengatik, nola zaude kanpainaren ostean eta igandekoa pasata? Ba, oso ongi nago, eta gainera ba, pozik jaso genunaren emaitzengatik, eta orain hasten naiz somatzen nekea, orain. Orain etorri zaizu nekea. Bai, atzo arratsaldean jasin nintzen somatzen gehiago, eta bai, ikusten dut burua eta gorputzak ba, lasaitasuna eta atzerena behar duela. Ezakite, egun hauetan oporrak hartuko dituzuen, noiz joan behar zarete Madrilera? Bueno, oporrak hartuko ditugu, behar dugulako. Behar dutzu delako, bai, noski. Behar ditugu. Baina, bueno, 14an Madrilera jun beharko gara, kredentzialak eta hartzera, eta 17an kargua hartzera. Orduan, bueno, baditugu egun batzuk eta probestuko ditugu. Bai. Hori da, arnaz hartzeko. Bai. Aipatu dugu, eskenatoki berria gertu zaigula Nafarroan, igandean, eta EH Bildu horretan, EH Bilduk lagundu du, emaitza historikoak izan ziren koalizioaren dako, ez da? Indar soberanistaren dako, igandeko. Bai, duela 4 urte, emaitzak historikoak izan genitun, eta kanpainan zehar esaten genuen oso baikorrak geundela ikusten genuela gure inguruko jendeak eta baitare ekitaldietan jendea ilusionatuta, eta espero genitun emaitzak oso ez dakit, onak izango zirela, hori horrela irudikatzen genuen, baina gauzatu zen eta ikusi genuen jaso dugun babesa izugarri izan dela, eta poza eta baitare ardura berrogeita 18.000 bozka baino gehiago jaso ditugulako, eta horrek suposatzen du hoien aurrean orain tokatzen zaigula betetzea hartutako konpromisoak aurrera eramatea, eta hori ze bera egingo dugu. Emaitza historikoak arantza agian senatuaren kasuan geratuko da, Koldo Leozortxe estu izan baitzen, ozta ez den iritxe. Bai. 800 bozkaingatik, eta horrek erakusten du ere, gertutasun horrek erakusten du kapazak garela lortzeko. Orduan nik uste dut orain beste erronka bat badugu. Urrengo hauteskundetan espero dugu hemendik 4 urtetara, baina badakigu bai gai garela, bai kongresura joateko, eta senatuan hain hurbil egonda erronka bera izango dela. Eta emaitza horietan ere eskuina 3. eta 4. postura joan da Nafarroan. Ba bai, nork esango luke. Eta gainera ikusita utzi duen maparen irudiak erakusten du ezinezkoa zena, edo batzuek esaten zutenak Nafarroak esela berez Nafarroa eskuinekoa zela, eta ikusita mapa ikusten da, irudikatzen da gainera Euskal Herria oso ongi. Eta ikusten zen bai berdez eta bai gorriz, baina berdea hasi dela gero eta beruntz joaten. Egoalderago joaten, bai, ez da? Eta bueno, pues gure beste erronka ere da gero eta berago egotea, eta hartzea Nafarroan anistasun horri gu ere erantzuna ematea, eta irudikatzea gu gure bozkarekin Nafarroa anitz hori hor egongo dela baitaren Madrilen. Eta Nafarroa anitz horretan eskuin muturrak ez duak atokirik, hori ere posteko modukoa da, ez? Nafarroko emaitzak ikusita. Ordezkaritzari gabe geratu da, baina hala ere jaso ditun babesan ikuste dut garrantzitsua dela. Kontutan hartzeko hori, eskuin indarrak, baina muturreko eskuin indarrak direlako. Eta, bueno, adiegoteko, eta baita ere, pixkat, gure buruari galdetzeko zergaitik dago horren beste jende, eta nundik datozen baita ere bozka horiek. Hori ere aztertu beharko da. PSN-ek irabazi zituen hauteskundeak hemen Nafarroan, Euskal Herrian eta Katalunian lortu du PSOE-ek, hain zuzen, bere emaitzik onena
euskaldunok eta katalanok gelditu dugu eskuinaren olatua, orduan? Ba bai, alase da, eta alase izango da baita ere Madrilen. Gobernu aurrerakoia osatzeko momentuan, bai katalandarrek eta bai guk, subiranistok, itza eta boterea, kakotzen artean, izango dugu, erabakigarriak izango dira, izango gara, berriro ere erabakigarriak izango gara. Ze irakurketa egiten duzu Euskal Herria Bildutik estatu mailako emaitzetaz, espero altzen duten horrelako emaitzi, sorpresa asko izan zelako, igande gauean. Orokorrean ezin dute hola esan zer espero genuen edo zer nahi genuen badakit. Nahi genuen gobernu aurrerakoia ateratzea. Eta baitare, hankak lurrean eukitak, bagenekien eskuindarrek oso gertu zeudela. Eta inkestak eta batez ere mediatikoki nola jolasten zen edo nola bultzatzen zen Feijoren aukera hor zegoen. Baina guk nahi genuen gobernu aurrerakoi bat osatzea, gure aldetik ere indar gehiago edo indartsuagoak agertzea aukera horren aurrean, eta hori bete da, atera gara indartsuagoak, orain badaukagu, kongresoan beste esarleku bat, eta horrek ematen digu baitare aukera momentuan eta negoziaketetan gure indarra ere erakusteko. Guk esan genuen gure partetik eskuinari gobernutik kentzea edo bidea ezabaltzea gure indar guztiak eta jarriko genula. Eta hori tokatzen zaigu hori. Hori orain guk argi erakutsi dugu eta esan dugu gure eskuetan baldin badago beraiek ez direla sartuko. Eta hori beteko dugu. Feijo aipatu duzu, Feijoren indar mediatikoa, inkestak, zer gertatu zaio PP-koari azkeneko aste honetan, hauteskunde kanpainaren azkeneko astean, dena galtzeko bapatean? Ba, nik uste dut jendeak ikusi duela zer suposatuko luken beraie gobernura helduko badira. Ikusi dugu lau urte, hiru urte terdi hauetan, ze nolako politikak eta ze eskubideen aldetik eta askatasuna aldetik ze urratsak eman diren, eta bagenekien gainera beraiek argi esandak askok eta askok atzera egingo genituela eta bertan beran geratuko zirela lege batzuk esanguratsuak esaten direnak. Eta bueno, nik uste dut azkenean jendeak esnatu dela. Hala ere behira, osta-osta, eta ikusi behar dugu, ea badagoen aukera osatzeko gobernu aurrerako hori. Eta espero dugu, baietz, eta horrek emango digu aukera baitare jarraiteko sakontzen, eta zabaltzen guk gure planteamenduak, Euskal Herria Bilduren proiektua. Eta gobernu aurrerakoi hori osatzeko determinanteak izanen zaretela diozue, atzo Arnaldotegi eta baita Oskar Matute ere aditu genituen, Pedro Sánchezi baiezkoa emanen diozuela dagoeneko iragartzen, negoziatzen hasi aurretik ez aldago hitzegi. Horrako erantzunak da jadanik emateko ezaldu, ahuldadea ematen gero negoziatzerako orduan, EH Bilduri dagoeneko baiezkoa eman baldin badu. Guk argi eta garbi esan genuen gure eskuetan baldin badago eskuinari oztopatzea gobernuan egotea, gure bozka hor egongo zela. Hori zen konpromiso bat eta hori Nafarroko jendartearekin, Ego Euskal Herriko jendartearekin hartu genuen konpromiso hori eta hori beteko dugu. Esarlekuetan egoteko eta negoziaketako hietan ez gara sartzen, eta ondoren, bai sartuko gara, ondoren, zenolako politikak eta gure planteamenduak aurrera eramateko gaitasuna erakusten dugun edo ez. Eta guk determinanteak jarraituko dugu izanez, eta horregatik ondoren, ja hasiko garenean politiketetan negoziaketak egiten, eta orduan bai markatuko dugu guk gure baloreak, eta guk zer planteatzen dugun. Hortan bai, baina hasteko hori ez da ahula agertzea, baizik eta gure konpromisoak hastea betetzen. Izan ere, esaten nuen ahuldadearena, ematen duelako Kataluniatik indargeiago egiten ari dela, Juntzek aldiz, jarri dituelako dagoeneko marra gorri batzuk baiezko hori edo abstentzio hori eman alitzateko Pedro Sánchezi? Bai, argi eta garbi, Sánchezek eta baita ere Katalunian asko lasaitasunez hartu beharko dutela, badaukatela asko hitz egiteko,
eta askotan ere esaten dugu hitz egiteko lasaitasunez eta pribatasunaren bidetik, ez hainbeste medioetatik. Eta nik uste dut kapazak izango direla akordio edo adostera gobernu hau aurrera ateratzea. Eta ondoren, egia da, legealdi honetan badaukagula baita ere konpromiso bat eta estatuko gobernuak edo Sánchezek bai hasi beharko dela kontutan hartzen, badela garaia eta nik uste dut hortan bai sakondu beharko dutela konturatzeko edo kontutan hartzeko estatu espainolak nazio desberdinak gaudela, gure eskaerak eta gure eskubideak ditugula eta hurrengo lau urtetan aurrera pausok eman beharko ditugula horretan, sakondu beharko ditugula, bai soberanotasunaren aldetik eta lurraldetasunaren aldetik. Ze aurrera pausu, zentzu horretan? Ba, nik uste dut eskubide horietan bai sakondu beharko dugula. Eskuduntzen aldetik badaitugula hor estatuto edo gure kasuan Loranda 40 urte bete direla eta oraindik bete gabe daudela. Orduan eskuduntzetan edo bai bete beharko ditula eta gero erabakitzeko eskubideen aldetik pausoak eta bideak zabaldu beharko direla, argi eta garbi. Ze bestelako marragorri eramango duzu gero ja programaz edo edukietaz solasten denean Espainiako gobernuarekin? Nien nintzateke sartuko marragorrietan. Bai argi daukagu Madrilera joaten garela politika aurrerakoiak, politikak nun eskubideak eta askatasunak garatzen eta aurreratzen eta sakontzen diren. Hortan finkatzen badugu eta hori egiteko aukera baldin badago gu hor egongo gara. Eta gero esan dudana, subirenetasunaren aldetik baitare hortan hasi behar gara zerbait sakontzen eta hori horretarako leioak zabaltzen badira gu hor egongo gara. Hori estatuari dagokionez, hemen Nafarroan igandeko hauteskundeak pasata berriz ere Nafarroko gobernua hitz egiten hasi gara, PSN puztu da gainera igandaren ostean, eta hasi da Txibite datorren asterako investidura saioaz mintzatzen. Badaude, baldintzak? Nik ez dakizke hola ze gaiak dauden, baina nik orokorrean badakit Txibiteri dagokiola lidergo hori eta planteamendu aurrera eramateko. Eta hor badaude beste indarrak ere, hauteskunde hauetan ere ikusi da bakoitzak ze indarra dauken, eta horren arabera espero dut aurrera eramango dituztela planteamenduak. Eta badakit ere, Euskal Herria Bilduk lehen baino indartsuagoa gaudela, aurreko hauteskundetan ere indartsuak atera ginen, eta guri dagozkigun baitaren botereak zerbait esatearren kontutan hartuko dutelakoan nago ere. Izan ere, igandetik onat deitu aldizue, Maria Txibitek, EH Bildukoi. Nik dakidanez ez, baina denok dakigu gure abstentzioa beharrezkoa dela aurrera ateratzeko. Guk ere hemen Nafarroan esaten dugu eskuinari gobernutik kanpo usteko gure alegina egingo dugula eta beti ere esaten dugu hemen gauzak ez direla erabakitzen nunbait edo beste leku batean baizik eta gure militantziak izango duela azken hitza. Eta bueno, datorren astean batzarrak antolatu behar baditugu, antolatuko dugu eta denon artean erabaki hartuko dugu. Eta abstentzio horretarako ez aldaune orain ja hauteskunde orokorrak pasat eta emaitzak eskutan pikin bat sozialistak estutzeko, zer daki udalen batean zedo zerre proposatuz. Ez nahi sartzen horretan, ez dago kit eta nik uste dut horre nere taldeko Euskal Herria Bilduko beste kideak hor daudela, gobernuan eta parlamentuan daudenak, eta horiek nik konfiantza handia daukat zertan bideratzen edo nola bideratzen dituzten negoziaketak, eta berriro diot, azken hitza militantziarena izango dela. Itzuli gaitezen beraz estatu maila.
klabeak eskatuko dizkizugu, mailaren osaketa izanen da gakoa, jakiteko zer gertatuko den estatuko gobernuan, kongresuko mailaren osaketa. Nik esaten dizut oraindik oso goiz dela, pasa direla hiru egun eta oraindik gure buruan kokatzen ere gabiltzala. Orduan, bueno, pixkat aurrerago ikusiko da negoziaketetan eta zertan datzan. Guk beteko dugune izango da, ba, esan lehen esan dizudana. Badakigu, argi eta garbi, eskuinari ez diogula eserlekuak eta lekuak utziko, eta gure konpromiso izango da, ba, Sánchez edo Sánchezek osatuko duen gobernuak aurrera ateratzea. Ikusiko dugun gure abstentzioa beharrezkoa den, edo gure baietza, horre ere ikusiko da. Sánchez eta Sánchezek sortu nahiko duen gobernuak, ez du erraza izanen, orain berriz ere eskuin mediatikoa armatuko baita. Noski baietz, eta bueno, ikusi genuen hauteskunde urrengo egunean ere ez bakarrik eskuin mediatikoa, baizik eta judiziala ere, hor azaldu zen argi eta garbi, saiatzen gauzak nahasten, eta ja makilak nola esaten da, makilak gurpiletan sartzen, ez? Baina, bueno, badakigu, hiru urte terdi hauetan ikusi dugu eskuin mediatikoak nola jokatu duen, ze nolako errealitateak irudikatu duten, nola sortu duten irudi hori santxismoaren irudia edo errealitatea. Eta, bueno, virtuala izan da ere jendeak sinestu du. Orduan, bueno, postokatuko zaigu guri berriro ere erakusten errealitatea zein den, ekintzetekin erakusten dela baita ere, eta ekintza horiek izan dira lege aurrerakoiak, eta saiatuko gara aurrera eramaten berriro ere lege aurrerakoiak. Hauteskunde errepikipenaren nahia izanen dute eskuinetik, zakit mamu hori hor ere badago, mehatxu hori hor ere badago. Bai, eta mamu hori ere, ba, igandean gauetik ja hasi zen zabaltzen ere, ikusita eskuinak ez duela irabazi. Ba, gure aldetik guk ez genuke nahi, ba, herriro errepikatzea. Argi eta garbi ikusi da, eta lehen entzun dute irrati batean ere, nola aurreko hauteskundetan errepikatu ziren, egia da horrek eman zigula aukera ni kongresuan sartzeko, baina baita ere Vox aurrera izan ginen bakarrak handitu genunak. Abstentzioa handia izan da, bai Vox eta bai guk. Orduan nik esango nuke orain gauden bezala saiatu behar dela aurrera ateratzen eta ez ematen beste aukera eskuinari. Bada Belpozueta, mi esker honitz gurekin izateagatik, hauteskundeen osteko lehendabiziko elkarrizketa hau ematen, hartu zazu atxeden pitxin batzen eta daukazuen lana ez da makala, ez da? Mi esker, ez. Badugu lana, badugu erronka polita. Polita hori da. Bada, jarraituko dugu hitz egiten datozen asteetan, bitartean Euskal Herri Irratiko entzuleok musika adituko dugu, gero Euskadi Irratiko albiste kontakizuna, eta gero berri gehiago eta eduki gehiago hemen Euskal Herri Irratiaren sintonian.